Kantatu nahiaren planta, adar jotzea izan da todor, ta adar jotzea barka, amai dezagun oraingo saioa, imitatzen hasi data, amai dezagun oraingo saioa, imitatzen hasi data. Txinoko euskaldunon bilera, da saioan osagarri, urez handiko agurra behar, gaur zuentzako ekarri. Elkartu gera eta bihotzak zabaldu ere bai elkarri, bazkal ondoan gure aldetik, zertxo bat nahi gendun jarri, hitzekin jolas egin nahi dugu, zuentzako gozagarri. Arratsalde on denoi, besarkadak jasoz, hemen egote hutsa, bada nahikoa poz. Festa handia egin behar dugu ados, guretzat handiago izango da askoz. Ez gatoz jasotzera, ereitera gatoz. Arratsalde on ta eskerrik asko, hau bai ederra guretzat. Ikusten dira bete-beterik jangela honen lau ertzak. Eta horrela betetzen dira, zuen ta gure ametsak. Beste asmorik ez baitakargu, etxe honetara behintzat. Saio eder bat osa dezagun, zuekin eta zuentzat. Kaixo Txinoko euskaldun, zuentzat nahi dugu jardun. Kaixo Txinoko euskaldun, zuentzat nahi dugu jardun. Guretzat hau ohore bat, ta poz bat dela demagun. Batuta hainbeste lagun, ongi pasatu dezagun. Nola gabiltzan esan nahi nuke, eta torri honeraino, goizean goizika erdi onean, izan gera lainoraino. Hemen zuekin izatea da, gauza ona ta ez da engaino. Beste inora ez naiz joaten, gustora honera baino. Beste lekura ez naiz joaten, gustora honera baino. Kantan egingo degu aurrera. Ta errimaz gatoz gogoz jokatzera. Hemen gure kultura gatoz ospatzera. Has gaitezen ta denok goazen gozatzera. Okay, so this is the conclusion of the meeting. After that, what we normally do, there are two options. I can give them a topic, or I can let them free. So I guess that this is the land of freedom. So let's start with freedom a little bit, okay? So I'm going to let them sing with a no given topic. It's true, remember, that this means that they've been here, we've been here having lunch, and we've heard the things that have been said. So it could happen that they're singing about the things and the announcements we already heard, okay? I'm going to say pretty much the same now in Basque to do the traditional way, okay? Bidea libre, mila anai libre, utzi nahi diot atea. Hemen zuekin bazkaltzeko guk bagendun borondatea. Aukera izan da ta nahi genduke guk eskerrak ematea. Orea da zuen festa baten guk lekua izatea. Orea da zuen festa baten guk lekua izatea. Lekua jarri digute eta jarri gaituzte eroso. Denetik ere eman digute orain gazi gero gozo. Eta zuekin egon ahala, pozgarria zaigu oso. Kanpoan bero egiten baitu, ta barruan berriz goxo. Kanpoan bero egiten baitu, ta barruan berriz goxo. Bertsolaritza ederra dugu, baina izan leike makurra. Errimaztuta erori eta batek jo leike eta lurra. Gaurko honetan hala ere utzi dut nik barneko beldurra. Ea noizbait nik heltzen dudan han, bertso gaineko gailurra. Ea noizbait heltzen dudan nik bertso mendiko gailurra. Goraino iritsi arren, azkar erori zintezke, horretarako aski baitira, holako zenbait albiste. Txino inguruko euskaldun asko daude goibel eta triste, txalo banakin agur ditzagun, Mitxel Plata Jan Batiste. Txalo banakin agur ditzagun,. Michel Plata eta Batista. Ikus nezake nere aurrean, bai maite zuten lagunik, ikus nezake seniderik ta ikus nezake ezagunik. Nere partetik ere muxu bat, hitz bide hontan jardunik, ezagutu ez nituen arren gertu sentitzen ditut nik. Ezagutu ez nituen arren gertu sentitzen ditut nik. Joan dira ta bihotzan dugu, guk mina eta samina. Nahiz ta bizitzan denontzan dugu, heriotza uka ezina. Gaur positibo izaten denok egin daigun ahalegina. Zeruan dute jaunan etxean, beren etxea egina. Zeruan dute jaunan etxean, beren etxea egina. Gizaki denak ezin ezarri, heriotzari hesirik, hala eta guztiz oraindik ere, badegu zer ikusirik. Une gozoai zergatik jarri, malko garrazta gazirik. Gaixo zirenak hil ziran baina, itxaropenak bizirik. Gaixo zirenak hil ziren baina, itxaropenak bizirik. Nahiz bukaera ailegatu den bizitza oso bat igaro, ta hasten dena bukatzen dela onartu beharra dago. Bizitza zer den zoragarria, ta berezia zeharo, joaten dena sentitzen dela, inoiz baino gertuago. Joaten dena sentitzen dela, inoiz baino gertuago. Heriotzakin gelditzen gera, gu denok beti kolokan, gorputz guztia eta bihotza degun negarrez malkotan. Ta orain zerura jarriko naiz ni, kantua ni honako hontan, hantxe daukate Jonik Kurutxet egingo die bertsotan. Hantxe daukate. Nik Kurutxet egingo die bertsotan. Bazkalondoa zertan triste du, hainbat albiste tristekin, hainbeste lagun elkartu eta atera behar etekin. Nik bi helburu bete ohi ditut, Txinora bisitarekin. Lagun zaharrak agurtzen ditut, ta lagun berriak egin. Lagun zaharrak agurtzen ditut, ta lagun berriak egin. Lagun berriak egiten ditu, hori dugu ezaguna. Hori da berak bizi osoan egin izan dun jarduna. Egia esan mundu osoak nahi du izan zure laguna. Nork ez du nahi ba ezagutu behin gure berso txapelduna. Nork ez du nahi ba ezagutu behin gure berso txapelduna. Biok daukate bene-benetan oso handia den fama, ta zorionez etorri dira kantuan gaur gure gana. Hau niretzako bene-benetan da handiegia lana. Hauen ondoan kantatzea da 200 kilotako zama. Hauen ondoan kantatzea da 200 kilotako zama. Zeure aukera zenduen todor, las-lastun horri heltzea, beste biderik ez daukazu oin, ondotikan jarraitzea. Bizitzan zehar normal liteke, etsai batzuk agertzea. Nik nere esku izan nahi nuke, lagunak aukeratzea. Nik neure esku izan nahi nuke, lagunak aukeratzea. Todorrek hara zer bota digun, bere hitzak nola batu. Nahi duela ta egin duela alperrikako bi datu. Sebastianen atzetik goaz, horixe guk aukeratu. Bere atzetik joaten saiatu, baino ez ez harrapatu. Bere atzetik joaten saiatu, baino ez ez harrapatu. Harrigarria gaur Sebastianek hementxe esan diguna. Nola baitean bere atzetik egin beharko jarduna. Etsaia dela esan diguta, uste nuen nik laguna. Baina etsaia bertan izantea, ona dela da ezaguna, baina etsaia bertan izatea, ona da gauza ezaguna. Oker ez banaiz todor sortua Venezuelako lurrean, gero Parisen edota Boisen bizi hala beharrean. Oker ez banaiz orain Donostin bizitzaren hondarrean. Mapa mundia ikus daiteke hemen gizon bakarrean. Mapa mundia ikus daiteke hemen gizon bakarrean. Hara ta hona ibiltzen da hau erabat nora ezean. Mugitu egin behar du batek leku finkorik ezean. Beste batera bidaltzen dute herri batera heltzean. Martxa honetan bukatuko du Sebastianen etxean. Martxa honetan bukatuko du Sebastianen etxean. Nire iseka ari direla badaukat hemen susmoa. Nola baitean beraz bertsotan, orain erantzutea noa. Jakin zazue mundun guztian naizela fenomenoa. Goitizena dut jakin zazue, Todor todoer, todor todo terrenoa. Goitizena dut jakin zazue, todor todeo terrenoa. Fenomeno ta geldi ezina, ez ote dugu arraro. 4 por 4 izan liteke, hau lau hanketan balego. Gure etxean bukatuko du, arriskurikan ez dago. Zeren etxetik bidaliko dut, etorri baino lehenago. Zeren etxetik bidaliko dut, etorri baino lehenago. Todo terreno 4x4, juzgatu eta epaitu, bere ibilerak dagoeneko harritu egiten gaitu. Kontuz ibili lagun maitea honek hasita amaitu. Zure etxean sartu baino lehen bidali egingo zaitu. Zure etxean sartu baino lehen bidali egingo zaitu. Bertara joanik ez dut nahi eta egingo dut ihes bela. Nola baitean erantzungo dut honek egin dun bezala. Azkartzen hasi zaigu Sebastian lehen genuena motela. Jakin zazue gizon hau dela motorrezkoa diesela. Jakin zazue gizon hau dela motorrezkoa. Motorrezkoa diesela. Azken batean zelebrea da, saioak hartu dun falta, hiru ari gera ta beste hiruk kantatu nahiaren planta. Adar jotzea izan da todor, ta adar jotzea barka. Amai dezagun oraingo saioa, imitatzen hasi data. Amai dezagun oraingo saioa, imitatzen hasi data. Baina gaurkoan sukaldariak izan ditugu aurrean. Eta horiei hirurok gaude eskerrak eman beharrean. Sekula ez nuen ikusi hainbeste jaki plater bakarrean. Sekula ez nuen ikusi hainbeste jaki plater bakarrean. Bazkari ederra izan dudata, kasi genduen aparra. Hemen ederki gozatua da, gorritiko naparra. Baina bazkaria izan da ederra eta azkarra. Ere ajolik ez dio, eta Martini jogurrak erre erre egiten zaizkio. Eta Martini jogurrak ere erre egiten zaizkio. Nik horrelako prueba batzuek egin nituen lehenago, eta ogia soilik jaten dut ezin prestatu.